Yves van Vlaanderen naiz, Belgikan Ganten jaio nintzen, 54 urte dauzkat, Bergaran bizi naiz, 18 urte daramatzat Bergaran, eta aginlaria naiz, Bergaran daukat nire hortz klinikan. Nire hirugarren aldia da euskaraldia parte hartzea eta belarriprest naiz. Nire hirugarren euskaraldia izan da eta aurten 11koa naiz. Noski oso garrantzitsua da parte hartzea eta aurten belarriprest naiz eta noski ez nago prest hau bizi izatea. Lehen 12 urte bizi nintzen Inglaterran eta orain daramatzat 18 urte Bergaran eta nire etxean umiakin normalian euskaraz hitz egiten dugu eta hasieran euskara simplea izan zen, baina gero eta zailagoa izan zen eta orain euskaltegira joaten naiz. Azken finean Bergaran bizi gara eta hemengo lehen hezkuntza da euskaraz eta han bezeroak hortz klinikan etortzen direnak normalian lehen hitzak euskaraz hitz egiten dugu, normala da. Baina orain belarriprest naiz eta gehiago hitz egiten du. Nire bezeroak ez dakite, Belgikako dentista da, orduan seguro ez dakit euskaraz, baina ez da egia. Gero eta gehiago ulertzen dut eta hori belarriprest naiz eta bezeroak ikusiko dut nire txapa eta hori helburua da gehiago hitz egiten. Gaur bertan paziente bat esan dut, badakizu euskaraz eta ikasten ari naiz, baina ondo, segi eta normalian ulertzen dut. Euskara hezkuntza oso polita da eta merezi du zure hezkuntza babestea. Eta orain euskaraldian nire ustez oso garrantzitsua dela. Nire kasuan 5 urte daramatzat euskaltegian eta Bergarako euskaltegiari esker gero eta gehiago dakit eta oinarri horri oso garrantzitsua da, baina gero nire ustez garrantzitsuena da hitz egitea. Azken finean, kalean, hemen, etxean, euskaraz erabiltzea. Nire lankideekin 4 neska dira eta hemengoak dira eta noski hasieran erderaz ikasi nuen eta orain gero eta euskaraz gehiago erabiliko dugu. Aspaldiz gertatu zen hemen kalean, adibidez, badare 10 pertsona, 10 lagun, eta baten bat esan dut, Yves etorri da, eta dana egingo dugu dana erderaz edo gaztelanez. Ez aldatu, segi euskaraz, eta hau da zure hezkuntza, orduan ez aldatu mesedez. Eta ez duzu ulertzen dana, da nire arazoa. Ni euskaltegiara joango naiz eta ikasiko dut.
Oso garrantzitsua da zure, euskeraz babestea eta erabiltzea zergatik, baina ni gaztetan zerbait antzekoa ikusi nuen Belgikan, ni flamenkoa naiz, eta han noizean behin zerbait baten bat kalian zerbait galdetu zidan frantsesez. Eta, frantsese ez da gure hezkuntza, ez da gure lehen hezkuntza. Eta orain nahiko aldatu da. Belgikan, Flandesen, gero eta flamenko da garrantzitsuena orain. Eta hau da, nire ustez, merezi du euskaraldia egitea eta segi euskaraz erabiltzea.